Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 3:29 minutu igaro diren honetan, bihar Nafarroa Arenan Altunak eta Peñak jokatuko duten lauterdiko San Fermin torneoko finalaren atarikoa egingo dugu. Gogoratuko dugu, Jokin Altunak Joseba Ezkurdiari irabazi ziola final erdietan, Jon Ander Peñak berriz Unai Laso garaitu zuen. Gogoratuko dugu gainera, bi hauek txapelketan zehar izan duten ibilbidea. Altunari dagokionez, Amezketarrak lehen partida Zumarragan jokatu zuen Iker Salaberriaren aurka, 22 eta 20 garaitu zuen, finalerdietan Joseba Ezkurdiaren aurka lehen esan dugun bezala 22 eta 5 irabazi zuen, eta orain Jon Ander Peña izango du aurkari. Peñak berriz, norgehiagoka bat gehiago jokatu beharko zukeen, baina ez zen hala izan. Lehen partida Zaldibarren Urrutiko etxeari 22 eta 12 irabazi zion. Gero, Artolaren aurka jokatu behar zuen teorian alegian, baina Iñaki Artolaren lesio bat zela tarteko norgehiagokari hori etzen jokatu, eta ondorioz Peñak 22 eta hutseko emaitzarekin irabazi zuen. Eta finalerdietan Unai Lasori 22 eta 11 irabazi zion. Honen bestez, biek alabiek esango dugu behar bada Altunak orokorrean hartuta pixka bat gehiago landu behar izan duela finalerako bide hori, batez ere Salaberriaren aurkako norgehiagoka horrekin Ezkurdiari aixa irabazi baitzion, eta Jon Ander Peñak berriz, Urrutiko etxea oso une gozoan dagoen Urrutiko etxea 11an utzi zuen, eta 12an utzi zuen Urrutiko etxea, eta 11an utzi zuen Jon Ander Peña. Ni berriz Peña Unai Laso. Eta orain finala bihar jokatuko da, Altunarentzat 6garrena, Jon Ander Peñarentzat lehena. Jokin Altuna jada profesionaletan palmares zabala duen pilotaria da. Jon Ander Peñak final bakarra jokatu du lehen mailan, kasu honetan Albisurekin Elezkano eta Zabaletaren aurka 2021ko binakako txapelketa horretan jokatu zutena, eta berrian atzo Jon Eskuderok egindako elkarrizketa argitaratu zen, eta bertan esaten zuen Jon Ander Peñak nola publikoarekin jokatzeko hori edo gogo hori bazuen, ez? Gogoratu behar baita, COVID-a zela eta 2021an Jon Ander Peñak jokatutako final hori ateak itxita jokatu zela. Beno, goazen pixka bat norgehiagokan sartzera. Altuna izango da favorito nabarmen xamar gainera, baina iruditzen zait, Labritetik Iruñeko Nafarroa Arena pilotalekura final hau igarotzeak nabarmen partida asko aldatzen duela. Labriten askoz ere favoritoago izango zateken Altuna, aldiz Nafarroa Arenan oso parekatua ikusten da norgehiagoka. Altuna noski favoritismo puntutxo batekin, baina Peñak elgetan egindako norgehiagoka gauza asko hausnartzera eraman gintuen. Batetik, sakean asmatzen badimadu Peñak, min ikeragarria egin diezaioke Jokin Altunari Nafarroa Arenan. Asko sakatu zuen, elgetan Lasoren aurka, pentsa Laso sake eramale ona dela, eta alere sake asko eraman gabe utzi zituen, eta ez Laso galdu zuelako, baizik eta Jon Ander Peñak hortxe jarri behar zion lekuan jarri zizkiolako sakeak, eta alde horretatik hor min egin diezaioke nabarmen, baina noski Altuna dagoen pilotaririk onena da, asko irabazi du, esperientzia handia du finaletan, eta noski hori ekiditen saiatuko da. Zer egin behar du baita ere Altunak? Nik uste gainera horretan saiatuko dela Peñari ahalik eta gehien eskuina bilatzen, eta horretarako ezker hormarekin asko jokatuko duela iruditzen zait. Peñak ezkerrez sekulako arriskua du, beti demostratu izan du hori. Egia da oraingoan eskuinez ere pixkanaka geroz eta min gehiago egiten ari dela, eskuin bizia du, baina esan daiteke tantoak amaitzerako garaian eta ezkerrez askoz hobeto moldatzen dela, batez ere ezker gantxo ikusgarria duelako, ongi harrapatzen badu bikain gurutzatu ohi du,
eta eskuinez berriz ikusi beharko da. Ikusi beharko da Altunak zenbateraino bilatzen dion, horrez gain Altunak airez hartzen duenean azken partidetan, tanto asko ez ditu amaitzen ezker gantxoaren bitartez zulorik ezpalima dago zabalean, ez? Askoz ere inteligenteago jokatzen du, hau da, arrotu egiten du pilota, aurkaria atzeraka atera eta horrek asko behartzen du. Baina, esan behar da, Unai Lasoren aurka ere, Jon Ander Peñak horretan hobekuntza nabarmena erakutsi zuela eta defentsan pixkanaka hobekuntza hori ere ikusten ari garela. Horregatik, bi pilotari hauek hortxe izango dute gakoa, batetik Peñak sakearekin asko asmatu beharko du irabazi nahi badu, eta Jokin Altunak ere jokatu egin beharko du, bere bersioia onena ematera behartuta egongo da, Jon Ander Peñari irabazi nahi badio, eta Ezkurdiaren aurka aurrekoan hori erakutsi zuen amezketarrak. Ea zer gertatzen den, bihar analisie izango duzue, bitartean ongi izan, agur!